Bueno, gaur egun egoera da, hitzarmena, soldata igoera blokeatuta dago. 4 urteko hitzarmena sinatu zuten asko bi komisionesek eta orain dela 2 urte, baina azkenengo 2 urteetako soldata igoerak adostu gabe daude. Beraz, gaur gauz egoera konplexu baten, nun hitzarmena vigente dago, baina aurtengo soldata igoera adibidez 0 izan da. Aurreko astien azkenengo bilera ukinen du patronalarekin eta patronalak einako eskaera eskasan aurrien, ez dugu ikusten beste biderik mobilizazioek eta greba baino. Guk beti esaten dugu, guk hitzarmenak sinatzen ditugu, baina edukisek dekiezan hitzarmenak, edukirik gabeko hitzarmenak eskoie sinatzen. Eta hori da realidadie. Guri gustauko jakun hitzarmen gehiago sinatzea, ze horrek gure dago esan, benetan edukiz eduki ez dela. Guk kritikatzen duguna da, gaur egungo egoera konplexua, asko biren erantzunkizune da, baina horretarako aliatu batzuk behar ditu. Eta aliatu horiek komisiones eta UGT die, esan dutena, 4 urtietako hitzarmena sinatu zutelako, baina dana ez zutelako itxi. Eta itxi zutena bai, gabezi askorik itxi zuten. Guk ela sindikatutik 4 greba egun deitu doguz, gaurko izen da lehengo greba egune eta balixo asko moteotzau gaurren jako mobilizazioei, porque, esan beharra dago, azkenengo 29 urtietan ez dela ego mobilizaziorik sektore honetan, eta sektore honetan enpresek kristonetek ukin dabez azken urtietan eta honbe jarraitzen dabe, baina horrek ez deko inungo eraginik langileengan. Orduen, horretarako gaur greba egune deitu dugu, esan duten moruen, datorren bariko bai deituta daukogu, ekainak 16 eta ekainak 19 eta 20 bebai. Eta jongo gara ikusten, mobilizazio gehi zaudetzen dugu zen, zer dago mai gainen.